Bueno, bideo honetan jarraituko dugu biraketa gorputzekin. Kasu honetan konoak. Bueno, baldin badaukagu triangelu zuzen bat, kateto baten inguruan bidaiatzen baldin badugu, sortzen da irudimentziako irudi geometriko bat. Irudi hau deitzen da kono, bai? Kurutxo bat bezalakoa da, konoa da, eta sortzen da triangelu zuzen bat bere kateto baten inguruan bidatzerakoan, bai? Biratzen den katetoa hau bihurtzen da konoaren altuera, h. Bai? Eta trianguloaren hipotenusa, g deitzen da, bihurtzen da konoaren sortzailea. Esaten dugu konoaren sortzailea dela, hori da konoa sortzen du, g. Trianguloaren hipotenusa, g deitzen da sortzailea. Bai? Eta gainera, hemen daukagu oinarria, bihurtzen da oinarria, zirkulo bat da bidatzerakoan, eta zirkuloaren erradioa R deitzen da. Eta betetzen da, daukagu triangelu zuzen bat, bai? H, G eta R betetzen da Pitagoras. G da hipotenusa, H kateto bat eta R kateto bat. Hau da, betetzen da G berbi berdin H berbi gehi R berbi. Hau da, sortzailea berbi berdin altuera berbi gehi oinarriaren erradioa berbi. Bai? Hau da, ematen badigute bidatu, erradio eta altuera, sortzailea kalkulatu dezakegu Pitagorasekin. Edo ematen badute sortzailea eta altuera, erradio kalkulatu dezakegu Pitagorasekin. Bai? Bueno, urrengo pauso izango da konoaren elementuak. Hemen daukagu konoa elementua. Bueno, altuera h. Konoaren altuera da, konoaren erpina, goiko puntu hau, oinarrien arteko distantzia dagoena. H de altuera. Gero sortzailea, G deitzen da, sortzailea, bai, triangelu zuzenaren hipotenusa, distantzia hau erpinetik, hori, sortzailea da, eta oinarri bat daukagu, oinarria beti zirkulu bat izango da, behan egongo da, eta oinarriaren erradioa R, hau dira konoaren elementuak. Eta konoaren garapena, hau da, mozten baldin badugu eta zabaltzen baldin badugu, lortzen da garapena, bai? Oinarria da zirkulu bat, gogoratu, oinarriaren erradioa R, zirkuloaren perimetroa BPR, eta albokoa bihurtzen da zirkulo sektore bat. Non zentrotik onaino da sortzailea G, eta hau guztia da oinarriaren perimetroa, BPR, bai? BPR da hau guztia. R jakin da dela oinarriaren erradio, hau da garapena, bai? Beno, orain konoaren alboko azalera eta azalera osoak kalkulatuko dugu, bai? Hemen daukagu formulak ateratzeko konoaren garapena. Oinarri da zirkulu bat, erradioa R dituko dugu, eta albokoa da zirkulo sektore hau, hau da konoaren sortzailea G, eta hau guztia oinarriaren perimetro, BPR, bai? Alboko azalera izango da zirkulo sektore honen azalera, eta zirkulo sektore honen azalera kalkulatzeko, formula hiruko baten bidez lor daiteke, eta baina da, itxura dauka zirkuloarena ez, piramidea bezalakoa, baina elementu hauekin, bai? Alboko azalera, A azpia, zer izango da? Esan dugu, piramide bezalakoa edo triangelo bezalakoa iaia. Oinarria, hau, triangelo bat bezalako izango da, oinarriaren perimetro, bider sortzailea, altuera ez, sortzailea, zati bi. Hau da, alboko azalera da, oinarriaren perimetroa, bider sortzailea, zati bi. Oinarriaren perimetroa, bider sortzailea, zati bi. Hau da, oinarriaren perimetroa jakinda konoaren kasuan oinarriaren perimetroa da zirkuloa denez, azpia zer izango da oinarriaren perimetroa BPR, bider sortzailea G, zati bi. Hau simplikatu dezakegu bi eta bi, eta lortzen dugu PRG. Hau da, alboko azalera kalkulatzeko nahikoa da pi bider R bider G formula erabiltzea. Pi bider R bider G. Pi bider oinarriaren erradioa bider sortzailea. PRG, hau da alboko azalera. Eta orain azalera zoa kalkulatzeko gehituko dugu alboko azalerari oinarriaren azalera. Hau da, azalera osoa izango da azpio, berdin alboko azalera gehi oinarriaren azalera. Hau da, azpio izango da pi RG alboko azalera gehi oinarriaren azalera. Zirkulu bat denez, pi R berbi. Hau da, azalera osoa pi RG gehi pi bide R berbi. Hau da, azalera osoa kalkulatzeko. Kono baten azalera osoa kalkulatzeko. Goratu pi dela 3,4 amasei. Eta bi zenbaki amatarekin bilbiltzen dugu emaitza. Agur.